Gaur aurkeztuko dizuedan liburua Aitor Raganaren amodioaren gazte gozoa da. Ibai Zabalek argitaratua 2001. Liburu honetako protagonista Miren da, eta Baztango baserrian gertatzen da. Liburua duen kontatzeko modoagatik da aipatzekoa. Historio baten barruan beste historio bat kontatzen da, eta Miren izeneko neska baten bizitza. Jone Gasteizko nerabe Baztango berrota baserria joaten da, urtero uda pasatzera. Egun batean, ganbara txukuntzen izela, arrapuzun eguneroko bat. Egunerokoa, Miren izeneko neska batek idatzia da, eta txikitan irakasleak ongi idazten zuela ikusirik idazteko esan zuen. Hameka urte zitula hasi zen idazten, eta bizitako gertaera pozgarri eta tristeak kontatzen ditu. Askotan egunerokoa bere lagun bakarra izan da. Miren umea zela saldo izan zen, eta berrota baserri eraman zuten lanitera. Egunerokoan baserriko gorabeherak kontatuko ditu liburu. Baserriko nagusiaren kontrabandista lanak, amonarenganako maitasuna, eta baserriko semeaz maitemitzen da, ezinezko maitasuna izanen da. Urteak pasa ahala Mirenena izanen da baserria, eta Antonio Irjitoa ere ezagutuko du. Ezkonduko dira eta seme bat izanen da. Hala ere, zoriontasuna ez du asko iraunen. Jonek aurkitutako egunerokoa Mirenen bizi pozak eta tristura kontatzen dira. Liburuak garai bateko baserri giroa kontatzen du, eta gainera gure zonaldean gertatzen da. Oso onkigarria ere bada, batez ere amaiera. Idazleak oso ongi lotzen ditu amaierako bi istorioak, Mirenena eta Jonena. Asko gustatu zait liburua.